Pizza na rusa Idahoan jaiotzen duela 85 urte Bizkaiko artzain familia batean. Bigarren Mundu Gerran Japoniarrek Pearl Harbor bombardeatu zutenean armadara deitu zuten. Gerra ostean politikan sartu zen. Alderdi Errepublikanoaren izenean Idahoko estatuan kongresuko kide eta estatu idazkari izan zen 82 urtez. Baina senarrusak ez zuen inoiz bere jatorria ahaztu. Euskaraz mintzatzen zen eta Euskal Herria 1961an ezagutu zuen lehenbizikoz. Orduz gero, Idahoko politikaz gain, Euskal gizartearekiko konpromisoa ere hartu zuen. Oin batu enbiu danok. Alkari launtzeko eta Euskari di launtzeko. Geure amalur da Euskari. Arixi lagudu emisako. Euskal Herriaren kalde. Autodeterminazio eskubidearen aldeko adierazpena onartu zuen Idahoko kongresuak 2002an eta 2012an berriz Euskal Gatazkaren konponbidearen aldekoa. Estatu batuetako politikan berriz, senarruzak errepublikanoa izanik demokratekin harreman ona izan du beti. Obamaren alde mintzatu da askotan eta esaterako Boiseko alkatetzarako David Bitter demokrataren kanpaina babestu zuen Euskal jatorrikoa zelako. Estatu batuetako politika mundutik jasotako doluminaz gain, Euskal Herriko alderdi eta erakundeek ere mezuak bidali dizkiote Pete senarruzaren familiari. Aste honetan gainera, Eusko Jaurlaritzako ordezkaritza bat Idahoko hiriburuan izanen da, hileta elizkizunetan parte hartzeko.